Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldun nagusia El Sol publizitateko komunikazioaren jaialdi Iberomarikarrean izan da Iñaki Azkuna Bilboko alkaterekin batera. Jaialdia ostegunean hasi zen eta igandera arte jarraituko du Bilbon. Bizitaren barruan Bilbao Bizkaia itunak gure lurraldera inbertsioak eta turismoa erakartzeko duen garrantzia azpimarratu du. Jose Luis Bilbao euskalduna jauregian izan da lehiaketaren egutzetako batean, eta bertan jaialdiko zuzendariak Enrique Pujadas eta kudeatzaileak Carlos Rubio egin diote harrera El Sol jaialdiaren aurtengo edizioko partaide guztien izenean. Aldu nagusiak hiriaren eta lurraldaren arteko itun horren lidergo espiritua nabarmendu du Bilbo Bizkaiak egoitza horretan jarri duen estanaren ondoan. Estan horren bitartez turismo erakartzeko osagaiak eta Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko udalak hirirako eta lurralderako baterako marka bat aurkitzeko asmoz sustatu duten brandineko nazioarteko lehiaketa zabalduko dituzte. Azkenik Jose Luis Bilbaok gonbita luzatu die El Soleko partaidei nahi duten guztietan Bizkaira itzul daitezen eta Bilbo eta Bizkaiaren irudia zabal dezaten animatu ditu.